Kaixo egunon, sustatu puntu eusen irakorri dugunez, Euskal Tzaindiak koronavirusaren oinarrezko lexikoa argitaratu du. Euskara batuan, hainbat termino nola eman jakin dezago. Lana eginda uzteirekin langidetzen eta osasun arloko profesionalak eta euskarazko edabidekin kontsultak eginik. Guk, hitz horietatik zazpi aukeratu ditugu virus madarikatuarekin behintzat euskara gehiago ikasi ahal izateko. Bide batez, besarka bana, egoera honetan gaizki pasatzen ari zareten ontzako. Iztegitxoa irakurri nahi baduzue, bideoaren azalpenetan duzue ura irakurtzeko esteka. Bagoaz. Bat, arnaz gailu. Arnaza es respirazion. Arnaztu, kidezir, respirar. GALLU quiere decir dispositivo, así que ARNASGALLU significa respirador. BI, BAKARTU. BAT significa uno. BAKAR quiere decir solo o único. BAKARTU sería el verbo que significa aislar o apartar. IRU, berro ALDI. OGEI significa veinte. Berrogei es 40. Aldi quiere decir tiempo, temporada o turno. Berrogei aldi significa cuarentena. Lau, etxeratze agindu. Etxe es casa. Etxera quiere decir a casa. Etxeratze significa regreso o vuelta a casa. Agindu significa mandar u ordenar. Así que etxeratze agindu ez toke de queda. Bost, nazioarteko osasun larrialdi. Aquí también podemos aprender varias palabras. Nazio es nación. Nazio arte significa comunidad internacional. Nazio arte ko quiere decir internacional. Osasun quiere decir salud. Larri significa grave o urgente. Aldi ya hemos dicho que es tiempo temporada o turno así que la realdi quiere decir momento crítico crisis o urgencia nació arteco un la realaldi significa emergencia sanitaria internacional 6 máscara en euskera a la mascarilla se le llama máscara así sin más eta saspi. norbera babesteko equipa mendú nor es quién. norbera quiere decir cada uno cada cual o uno mismo babes significa protección ayuda o apoyo babestu es proteger o protegerse babesteko para proteger o para protegerse Equipamendu es equipamiento en euskera así que norbera babesteko equipamentú significa equipos de protección individual también conocidos en castellano como epiz. Bideoan zerbait ikasi baduzue, posten naiz. Gogoratu Telegram taldea dugula eta bertan Euskara ikasteko trikimailu eta informazioa aurkituko duzuela. Eta kanala ekonomikoki babestu nahi baduzue, pantailaren eskumako aldean duzue hori egiteko aukera. Zaindu zaitezte. Ondo izan eta agur.